Kaixo, lau atazaren aurkeztera noa. Bueno, hemen laugarrengo ataza honetan esaten du adimen artifizialaren laguntzarekin ebaluaziorako tresna bat nola sortu azaldu behar dudala, eta bere helburua beste irakasle bati prozesua aurrera eramateko eman beharreko pausoak erakustea dela. Bai? Orduan, nire kasuan, bideotan aipatzen da bezala, badaude Kahoot edo Quizzes edo Epuzle bezalako programak hau egiteko, adimen artifiziala dutena barneratuak bertan. Eta nire kasuan Quizzes erabiliko dut, gaur egun Wayground izena duena. Bai? Hortarako zer egin behar dugu, Wayground programan sartu eta e-mail bat edo jarri eta registratu txiki bat inberdar, eta bertan registratuta zaudezenean hiru aukera ematen dizkigute, bai? Crear, buscar edo subir, bai? Guk nola ebaluazio bat egin nahi dugun, emango genioke a crear, bale? Hemen, behin crear eman eta gero, aukera desberdinak ematen dizkigu programak, evaluación, presentación, vídeo, paso y ficha de estudio. Kasu honetan, guk ebaluatu egin behar dugu, orduan ebaluazioari emango genioke. Eta ebaluazioaren barrenean, beste hiru aukera ematen dizkigute, importar hoja de trabajo, galdetegia edo egina balin badago, azterketa, edo generar con IA, adimen artifizialarekin berak egiteko aukera, edo zerotik guk egitea. Orduan, gure kasuan, adimen artifiziala erabili nahi dugunez, honei klikatuko genioke. Behin hemen barrunen gaudezela, jarri dezakegu subir desde el dispositivo, egun nahi behar badugu dokumentu bat, eta dokumentu horretatikan adimen artifizialak galderak egitean nahi balin badugu, honei eman beharko genioke. Gure kasua hori da, orduan, gure kasuan, dokumentu hau igotzen dut, gai honei buruz ikasleak ebaluatu nahi ditu dalako. Zertarako erabiliko dudetan, hau, beraien ezagutzak instalazio frigorifikoetako izotzak kentzeko dituzten ezagutzak jakin nahi ditu dalako. Orduan, behin, artxibo hori, PDF-ko hori igo eta gero, hemen esaten dit aukera desberdina ditugu. Ze hizkuntzetan nahi deten nik galderak egitea, adibidez dokumentu hau gazteleraz dago, baina nik galderak euskeraz egin nahi ditu danez, hemen aukera ematen dit, beste hizkuntzetan galdera horiek egitea. Eta kasu honetan, euskera, bask aukera ematen digu jartzeko. Gero, numero preguntas, hau da, azterketa horretan ebaluatzeko galdera horiek, zenbateko galderak, zenbat kantitateko galderak nahi ditudan jarri behar dut. Adibidez, handik emango diot, 10 galdera nahi ditu dela berak egitea. Gero, materiali grado, hemen azaltzen da dokumentu hori zeri buruz da. Kasu honetan, zuko instalazio bat. Hemen ez denez alzatzen jarrikoet otro. Eta hemen beste hauek zertarez dujua, jardineria, grado primero, desarrollo profesional. Kasu honetan, nik ematen dudan ikasgaia da lanbide heziketarako, hau da, formación profesional. Eta, gero hemen dauka, eta hau oso ondo dago, profundidad de conocimiento, hemen hiru mailaketan daudez, oinarrizko maila batean, nivel 1, erdi maila batean, nivel 2, eta goi maila batean, jakintza dutenean edo bukaeran egingo genuke azterketa, igual nivel 3-eko izango da. Kasu honetan, erronka hasi baino lehenagoko galdetegi bat edo ebaluazio bat denez, nik nivel bateko ezagutza eskatuko dut, kasu honetan,
ni jakin nahi detena da ikasle horiek duten ezagutza izotza kentzeko moduan ze sistema desberdin erabiltzen diren, vale? Orduan, eta azkenengo gauzaz aukera ematen da permita que los estudiantes lean este documento mientras responden. Vale, hori da, este cuestionario se convertirá en un tipo de pregunta de pasaje de varias partes donde los estudiantes pueden leer el documento y responder las preguntas. Orduan, hori da nik nahi dudana. Orduan, nik esango diot, azterketa egin dezala, bai? Generar examen, eta hemen azterketa bat denbora tardatzen du pixkat, baina, bueno, adimen artifiziala ari da denbora hori hartzen, azterketa hori burutzeko, bai? Pixkat tardatzen du. Bueno, hau da Quizzes programa, gaur egun Wayground izena duena, bale? Ziko diogu pixkat pentsatzen, bai? Tardatuko du pixkat. Eta, bueno, behin galderak saltzen zaizkidanean ikusi behar dudana da egokiak diren ala ez, bai? Eta erantzunak egokiak diren ez, eta modifikatu dezakegu galdera horiek, bale? Bueno, ikusten dut hemen asko ari dela tardatzen, bai, denbora desente, orduan agian igual ingo edana da, igual asko da tardatzen. Sortuta dudan bat erakutziko dizuet, bai, hortarako hause da, izotza kentzeko dokumentua, bai. Eta sortuko dit horrelako galdetegi bat, bai? Hemen dago dokumentua sartu dudana, hemen eskerretan, eta hemen azaltzen dira berak eman dizkiten galderak. Hemen emate bali madiot editar, bai? Hemen azaltzen zaizki galderak. Eta galdera horiek, ni daukatean da, behin galderak daudezela, beha galdera hauek egiten dizkit, bai? Erantzun bakarrekoak, egokiak, edo bat baino gehiago, bai? Kasu honetan, hemen jartzen du, única respuesta correcta. Eta ez múltiples respuestas correctas. Orduan, argazkiak daude sartzea, bai? Argazkiak dauzkat sartzea, baina ez diten uzten da ez bideo eta ez ahotsak sartzea, bai? Hoi premium dia, eta ez du uzten sartzen. Behin aldaketak eginda gero, bai, argazkiak uzten ditu sartzen, bai, guardarrei behin egoki edo ikusten dugunean ondo idatzita dagoela, emango genike guardar. Behin, guardar hori eman da gero, beste galdera bat hartu dezaket, eta galdera horri ez bazai gustatzen, adibidez, zer da gaz beroen bidezko desizostearen oinarrizko ekintza evaporadorean, deseskartxe por gas caliente esaten dan hori, kompresoaren gaz beroak injektatzea hori da. Kompresoretik ateatzen dan beroa, lurrungaiora joaten da, evaporadorea joaten da. Adibidez, ikusten dezuten bezala hemen, akats badago, evaporadorea jartzen du, kasu honetan lurrungailua da, bai? Lurrungailua, bai? Orduan, aldatu dezaket edo irudi bat sartu. Lehen aipatu dezaketan bezala, irudi bat sartu dezaket, baina audio bat izateko premium eduki behar da, eta bideo bat sartzeko premium eduki behar da, bai? Orduan, nik eman dezaket argazki bat igotzeko, eta esaten dut, buscar, eta deseskartxe por gas caliente, adibidez, deseskartxe por gas caliente, eta berze irudi ematen diten. Claro, esaten dit pasatu egin naiz, bai? Argazki gehiagi ditut, orduan ez dituzten argazki gehiago jartzen, bai? Guardar como borrador, deshacer cambios, vale, aceptar, ez dituzten, vale? Argazkiak ja sartu ditut, 1, 2, 3, 4, 5, 6 argazki desente sartu ditut, eta orduan ez dut argazki gehiago uzten sartzen, baina, hortarako premium hartu beharko duke. Baina, egin daiteke, bai?
argazki gabe, da, ez dugu sartuko denbora guztien argazkiak, bai? Bueno, honekin modifikatu aldezakegu, behin modifikatuta gero, eta dana ondo dagoela iruditzen zaigunean, zer egingo dugu? Publikatu. Publikatzen dugu, bai? Eta publikatzen dugunean, hause azaltzen da, bai? Hau azaltzen da. Aztu egin zait, hemen editatzeako garaian, aldezakegu esan aldi ezagiokegu, galdera horiek zenbat segundutan alduten erantzun, eta zenbat puntu balioko duten, bai? Galdera horrek, igual, puntu zailagoa balimada, edo guri irutza balima zaigu, puntu gehiago duki behar duela, aldegu puntuatu, bai? Eta horrela dana, bale? Behin, hau, dena ondo dagoela ikusita gero, emango nik publikar, lehen aipatu daun bezala, eta jungo geha hemengo horri honetara. Bueno, orduan, gauza da, galderak egokiak diren ala ez ikusi behar dugula, eta erantzunak ere ondo begiratu behar ditugula, bai? Bueno, eta orain partekatu, nola partekatu, behin hau dana bukatuta dagoenean, partekatu egin behar dugu, publikatuta gero, bai? Orduan hemen, compartir, eta compartir con los estudiantes eman ezkero, bai? Hemen azaltzen zaigu, pasaitza bat edo kode QR bat pantailan jarri ezkio eta mobilakin aldute ikasleek azterketa egiten hasi, bai? Edo bestela baita ere Classroometikan edo Teams gure kasuan ikastetxean badugula, Microsoft daukagu, orduan Teamsetikan bidali aldezakegu esteka hau, bai? Edo baita ere kopiatu esteka hau eta emailez bidali. Osea, forma desberdina daudez bidaltzeko. Eta gero hemen, behin burutu eta gero, azterketa burutu eta gero, ikusi dezakegu ze emaitzak egon diren, eta informea ere partekatu dezakegu, bai? Partekatu, deskargatu edo inprimitu dezakegu. Orduan, era egoki batean eta oso errez batean ikusi dezakegu ze galderetan faiatu duten edo akatsa egin duten ikasleek eta zer gehiago barneratu behar duten. Orduan, abantaila bezala zerlaka programa honek edo adimen artifizial honek mobilakin egin daitezkela eta aplikazioa badagoela, eta nahi gehiena gustatu zaitena izan dela mailakatu daitekela, bai? Egin dezakegula oinarrizko, erdizko edo goi mailako galderak, eta horrek ematen digu aukera bai ez bakarrikan hasiera baten ze jakintza duten ikusteko, baita ere behin erronka bukatu eta gero ikusi dezakegu zenbat ikasi duten gai horretan, bai? Eta, bueno, hori alderdi batetikan ondo dagoela iruditzen zait, bai? Eta, bueno, desabantaietatikako bat da premium berdala eduki entzumenezko audioak edo bideoak igotzeko, eta, bueno, arriskuak bezala partekatzen dugun informazio guztia, bai? Datu pertsonalak ezin ditugula jarri, bai? Eta oso ondo begiratu behar dela, batipat, nan zenbakia ezin dela jarri, eta kontu zibili behar dela. Partekatu baino lehenago, hemen partekatu baino lehenago, ondo dana begiratu behar dela, bai? Ez tekigu hau nun bukatuko da, zenek informazio guzti hau dela nun bukatuko da. Bueno, eta hauxe da, adimen artifiziala nola erabili ebaluazio tresna bat sortzeko. Venga, nire partez, agur.